podium bat, desente pilatu dituzu urtean zehar, baina egia da, udaran pixka gehiago kostatzen ari zitzaizula, supongo, hanka onak eta esan zen digun bezala, helburua dezula, orain urria inguruan, izango dituzun klasikoak Euskal Euskadirekin, pedalkada ona. Bai, azkenien posik, ez, taldeak oso lan ona indau, eta goitin bera fuerte jarri gara, eta batez be iker errespetu dugu aurrien junda bera, da laguntza asko mozkugu, atxien jendea, beste ekipo batzuk jarri behar izan direti duten, da gu horratxien, da gero 3. ita lortu dut. Errematean, Kaja Rural nagusi, nola izan dira azkeneko kilometro horiek? Bueno, azkenien Kaja Ruralek nagusitasun oso handiaukon azken San Blaseko murora heldu garan taldetxoan ez dakit 6 edo 7 egon dire zeurek, gure taldetik garitan egon gara, da aldo gunein dugu, garik lehenengo 10 artien bindau, 2. da, uste nahiko papel txugunein dugula. Zakitzen punturaino nil menderatzea buruan dakazu, Asier Kastiak ezingo ditu puntu gehiago bildu, baina zuek puntuak bildu eta nil pixka konporatuta lortu dezakezuen, momentu lider jarraitzen duelako, lortu dezakezuen, Kastiak irabaztea lehendakari txapelketa 27kotan. Bueno, nik uste dut, azkenien gure esku ez dagoen zer dela, ez, nil asko dabil, bai, begitute dugu karreran, berak zeingo dauen da gutxienez, beragaz helduko bagaran onora, berak gehiago gaztati ez, hanka horiek eukinda detuatu ireba zite osku. Orduen, saiatuko gara apur betez gaztaten, da Asierre etxera erun albadau gaur mantendu dauen maiot hori, bitu, etxien egonda oso paripolita betxako. Zorionak. Mila esker.